Udazkenean, mende erdia beteko da, 1975 urtean, Txiki eta Otaegi fusilatu zituztenetik. Baita Franco hil eta Juan Carlos Lehena Borboikoa estatu buru izendatu zutenetik ere. Fusilamenduek Euskal Herriaren askatasun egarria itotzeko helburua zuten, baina ez zuten lortu. Francoren heriotzak berriz, trantsizio demokratikoa deitutako transakzio bat baino ez zuen ekarri, guztia lotuta eta ongi lotuta uzteko helburuz. Ezker Abertzaleak haustura aldarrikatu zuen orduan, eta gaur ere ezinbestekoa zaigu hori. Bide horretan, frankismoak ongi lotuta utzitako korapilo hura askatzeko abagunea dugu. Euskal Herriaren independentzia da bidean. Horregatik, Euskal Herriaren nazio izaeraren aitortza eta autodeterminazio eskubidea aldarrikatzeko baliatuko dugu 50. urteurren hau. Helburu horrekin, askatzera lotuak leloarekin egingo dugu ekitaldia irailaren 27an Iruñeko Anaitasunan. Txiki eta Otaegi fusilatu zituzten egun berean. Euskal Herria askatzeko borrokara lotu garenontzako hain seinalatua den egunean. Azken urteotan egun hori iruditeria berri batekin aberasteko bidea egiten ari gara. Euskal Herriko hainbat sortzaileek egin dituzte hala, irailaren 27a iragartzeko azken urteotako kartelak. Aurtengoan, Sahatxa Jauregi artistak urteurrenerako propio sortutako obra bat du oinarri kartelak. Irailaren 27ako sortutako lanean, metala eta sokak uztartu ditu Jauregik. Askatzera lotuak leloari tiraka ondu du obra, eta hitz horiek materialaren bidez osatzeko ariketa egin du, mugimenduaren eta idazteko prozesuaren bidez. Horregatik, ezkerrekoak eta abertzaleak diren herritar guztiei dei egiten diegu, data gorde eta hemen bertan guztiok elkartzera. Ongi lotuta utzi nahi izan zutena askatzeko garaia da. Askatzera lotu garenon garaia da.